Bat, zeintzuk dien zuen oztoporik handienak, hori batez ere berdintasunaren politika egiteko, politika komina artean horrek gaizki sonatzen du, baina berdintasun hezkuntza egiteko ikastolan. Nik oztopo barik esango nuke behar bada zailtasunak, ez da hobeto oztopa baino. Zailtasunatariko bat da, alde batetik danok, irakasleok, danok, hori landu behar dugulo, danok modu berian ulertu behar dugula. Eta gero beste alde batetik nik uste dut hau maila kurrikularrea sartu behar dugula. Ezin duguna egin da, berdintasunaren historia, beste historia asko dago moduen eta ezin duguna egin da, hau planteatu txampiñoi bat izango baliz moduan. Guke uste dugu hau ere, maila kurrikularrean planteatu behar dugula, eta egunerokotasun edo horretan integratu egin behar dugula. Nik uste dut hori dela, eta egizan da ez da bat ere zaila da, behar bada oztopoa ez da, baina zaila da. Eta hori egiteko zer erraztuko luke hori? Nik uste dut, alde batetik gu hasi ginen guzti hau lantzean, aurretik hori komentatuta daukagu, materiala eta eskuratzeko orduan, horri zen ditugu zailtasun batzuk, materiala eriketak egina gaztelaniaz dagoelako, eta ezta. Orduan, nik uste dut, eskuartean darabilgun material horretan integratu behar dugula, eta hori irakasleok ezin dugu egin, hori beste nonbaitetik egin behar da, eta nik uste dut behar da beste norbaitzuek ere erabaki batzuk hartu behar dituzela horretan.